Naiz irratian, bigarren kafea. Julen, kamara ondo? Etzegiat? Kezkaute, guzti haut eta... Itzalitek aldin behin da, etzegiat. Bai, ez ditela guan izardu, alasai. Laspiur etortzakon jarriko ju. Vale. Bestela den ondo? Bueno. Ajea pasata. Ez... Arratsaldeon, saio hasi orduko agur baten inguruan hitz egin beharrean gaude, izan ere, gure ajeari, aje emozional eta horre tristura inauteri osteko honi bagitu behar diogu. Untza taldeak gaur iragarri duela, etenaldi mugagabe bat egingo duela, eta pentsa zenbatetan jarri dugun untzaren kanturen bat saio honetan. 2014an sortu zen Untza taldea. Unibertsitate giroan, Bilboko Alde Zaharreko bertso poteoen bueltan. 3 disko argitaratu dituzte, eta 250 kontzertutik gora eskaini Euskal Herrian, eta baita euskarak presentzia handirik ez duen lekuetan ere, gure mugetatik kanpo. Aipatzekoa da, Aldapan gora kantuak YouTubeen izandako arrakasta. Erreprodukzio gehien dituen euskarazko abestia izatera iritsi da. 14 milioi ikustaldiren langa gaindituta. Larun batean 40 minutu rock jaialdian ariko da Untza eta etenaldi mugagabearen aurretik emango duten azken kontzertua 2024ko otsailaren 3an eskainiko dute Bilboko Miribilan. Azkena balitz bezala izenburua jarri diote kontzertu horri eta gonbidatu ugari izango direla aurreratu dute eta sarrerak martxoaren batean jarriko dira salgai. Gizakion arteko lotura ere zala natura. Aldapan gora, hausori pauso, aldapan bera. Hauzorik hauzo, gazaion motapago, eskultura raro. Kaleak edo mendiak zergatzen gaitu gehiago. Aldapan gora, hausori pauso, aldapan bera. Hauzorik hauzo, gazaion motapago, eskultura. Ba musikarekin jarraituz, gaurko egunez hiltzen 1987an Jose Alfonso kantautore portugaldarra Setúbalen. 1929an jaioa, bere haurtzaroa Mozambiken eta Angolan igaro zuen. Filosofian lizentziatu zen eta 1956an ekin zion bere musika ibilbideari. Fados de Coimbra izan zen bere lehen diskoa eta haren atzetik beste 25 lan baina gehiago kaleratu zituen. Berea da Grandola Vila Morena, Krabelinen iraultzaren hasierarako estrategikoa izan zen kantua. 1974ko apirilaren 24ko gauean, Salazarren erregimenaren aurka egin nahi zuten tropek 2 kantu entzun zituzten irratian. Abesti horiek erregimenaren aurka egiteko interbentzioak hasteko jakinarazpen estrategikoak ziren tropentzat. Ordu gutxitan lortu zuten Salazarren erregimenari amaiera ematea. Cerrada fraternidad, Grandola Vila Morena. Ez du nahi pentsatu gorputzean sortu behar duen otzikara jakitea, diktadura baten aurkako mugimenduan martxan jarri behar duzula eta kantu entzutea bapatean. Wow. Lehenengo abestiarekin tropa horiek guztiak prestatu eta ordurlaria sinkronizatu omen zituzten eta bigarren abestia hau jarri zutenen ja martxan jarri omen zituzten. Portugaldik apur bat iparraldera eginda gaurko egunez jaio zen 1827an Santiago de Compostelan Rosalía de Castro idazlea pizkundearen bultzatzaile nagusienetakoa izan zen eta bere obraren zatirik handiena gazteleraz idatzi bazuen ere galizieraz idatzitako lanak ere baditu. Horien artean, Cantares Galegos eta Folas Novas dira ezagunenak. Cantares Galegos gainera mugarri bat izan zen poesia galegoan. Poemetan Rosalia bizi izan zen landa gizartea islatzen duten gaiak garatzen dira. Ezaugarri deskriptibo handiko poema kostumbristak aurkitzen dira, baina badira maitasunezko poema sozial eta intimistak ere. Kantu hauek galizierazko literaturaren berpizkundea adierazten dute, egileak hizkuntzari duintasuna ematen dio eta galegoz literatura idaztea posible dela erakusten du. 19. mendean, etzen erraza galegoz idaztea. Galizierak ez baitzeukan bat ere izen honik. Idatzizko tradizioa galdua zen arrezkero, eta hizkuntzarekiko erdeinuzko eta axolagabetasunezko sentimenduak gainditu eta hutsetik hasi beharra zegoen. Ez ziren asko lan horri lotzen zitzaizkionak, gizartean omena galtzea baitzekarren berarekin. Izan ere, gaztelania zen kultura hizkuntza, bai eta gutxiengoen klase menderatzaileak babestutako hizkuntza ere. Tal preñada de tormentas, tal desoídas preñada, que a miña vida envenena. Levaime airiño,
toalliña seca, que seca tamén me puxo a calentura que queima. Gaurkoa Merkurioaren kontrolerako nazioarteko konpromisoaren eguna ere, bada, bai, Merkurioaren kontrolerako nazioarteko konpromisoaren eguna. Bai, egun honen helburua Merkurioaren salerosketak mundu mailan eragiten duen kaltea azaleratzea da. Eta 140 herrialdeek arazo horri aurre egiteko sinatuta duten hitzarmena aldarrikatzea. Merkurioa lurrazaleko arkaitzean dagoen elementu kimiko natural bat da, eta gizateriarentzat erabilgarri izan diren gauza ugari egiteko erabili izan da. Besteren artean, bonbillak, termometroak, termostatoak eta enpasteetako amalgamak. Merkurioak ingurumenari kaltea handia eragiten dio ordea, airea eta ura pozoitzen dituelako. Egurra, ikatza, erregaiak eta petrolioa etengabe erretzeak merkurio partikulak airean geratzea eragiten du eta euritanta edo hauts modura lurrean amaitzen dute. Nerbio, ugalketa eta digestio aparatuetako gaixotasunak eragin ditzakete eta baita planetako ekosistema, fauna eta flora hondatu ere. Que guardó su puño en silencio. Convierte el fuego que fue su pasión en el más mágico incendio. Convierte el fuego que fue su pasión en el más mágico incendio. Merkurioaren erabileraren inguruan aktivista asko lanean eta gaurko egunez beste aktivista bat aipatu behar guk. Emma Willard, emakumeen eskubideen aldeko aktivista, gaurko egunez jaio baitzen Amerikako Estatu Batuetako Connecticuten, 1787an. Bere bizitza hezkuntzari eskaini zion. Emakumeen goi mailako formaziorako lehen eskola sortu zuen New Yorken eta horri esker herrialde osoan eta atzerrian zehar ibili zen emakumeen formazioa sustatzen. 17 anai arrebetatik 16garrena izan zen, bere aita baserritarra zen eta seme alabei libreki irakurtzen eta pentsatzen uzten zien. Emma Willard txikitatik somatu zioten ikasteko zuen erraztasuna eta garai hartan gizonezkoenak bezala jotzen ziren eremuetako eztabaidetan sartzeko zuen joera. 15 urterekin eskola batean izena eman zuen lehen aldiz eta 17 urterekin eskola horretan bertan irakasle bezala ari zen lanean. Emakumeen hezkuntza eskubideen alde etengabe aritu zen borrokan. Eskolak zabaldu nahi zituen baina agintarien aldetik ez zuen batere erraztasunik jasotzen. Emakumeen hezkuntza jainkoaren borondatearen aurkako zerbait zela esaten zioten. Dena den, bereari eutsi zion eta bere borrokari esker hezkuntza eskubidea bermatu zitzaien emakumei. Gaurko egunez hiltzen 1981an Fidela Bernat Arakues erronkariera hitz egiteko gaizen azken pertsona zen Bernat eta euskalkia berarekin galdu zela esaten da. Erronkariera euskalkirik enigmatikoena bezala jo izan da. Batzuek zubereraren azpi euskalki gisa sailkatzen dute, beste batzuek euskalki propio gisa eta beste hainbatek ekialdeko goi nafarreran sartzen dute aezkera eta zaraitzura izkerekin batera. Sailkatzen zailenak diren azpi euskalki modura. Erronkarierak 3 aldaera izan ditu, bidankozekoa, urzainkikoa eta uztarrotzekoa. Sinkoparen maiztasun handia du, goranzko diptongoena ere bai, bokal sudurkariak ditu eta azentu egonkorra. Non te citan nada. Per mi evidencia. Per mi militancia. Non te citan nada. Carrecami. Non te citan nada. Non te citan nada. Gaurko egunez 1929an jaiozena Mari Beraza erraketista profesional anoetarra izan zen. 21 urtez aritu zen profesional modura Madrilgo eta Mexikoko pilotalekuetan Beraza lehenengoa izenarekin.
Herriko Elizatarian pilotan jokatzen ikusi zuen begirale batek eskaini zion erraketarekin Donostian proba egiteko aukera. Mari eta Julita Izpak Grosen hasi ziren jokatzen eta ondoren Madrilera joan ziren. Barcelona eta Palmako pilotalekuetan ere jokatu zuten 1952an Mexikora joan aurretik. Itxasoz, 3 hilabeteko bidaia egin zutela kontatzen zuen Marik. Mexikon ia egunero jokatzen zuten eta kinielak ere egiten ziren. Hilean, egun pare bat bakarrik libratzen zuten, baina baldintza oso honetan bizitzeko aukera izan zuten. Soilik hori egin zizkioten proba bat edo bi, guztia ezin da zerutik erori, baina Agustina aritzen zen ongi. Gustura jungo nintzateke ni ere Mexikora, baina guk aurretik saio hasi behar dugu eta entzulei esan barko diegu gaurko saioan zer dugun, ezta? Bueno, denetik eta dena ona, beti bezala. Zera, merkatuko saltzaia dirudizu, humiltasunetik beti ere. Maria Romero Laspiur retorriko da eta pasarelen eta inautarien inguruan ariko da. Mai Gorostiagarekin bihar hasiko den ahoz-aho jaialdiari buruz ere ariko gara. Eta konexioak internetak ahalbidetzen badigu Saharako kanpalekuetan dabiltzan Saharako erizainen elkarteko kideekin ere hitz egingo dugu. Eta Marcos Goikoelea unzalu gidoilari eta dramaturgoa ere etorriko da eta luze eta zabal jardungo gara berarekin. Gauza asko denbora gutxirako arratsaldeko 4:16 minutu badira hasi beharko dugu. Otsaiak 23 ditu gaur eta osteguna da. Ongitorri guztioi bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok kolore paleta ondo ulertzen ez duen emakumea eta hortarako etorri da gainera gaur Maria Romero Laspiur ze bera urdinez etorri da, baina haren usaia morea da, bioleta kolorekoa. Iraganeko usainak jantzita munduaren gaurkotasunari heltzen diren emakumea. Oian Amaritoren agen beharra txaldean! Wow, atxaldeon! Aspaldin izan aurkezpen on bat egiten, Izugarri hona izan da! Hainbeste sofistikaziorik ez du berak esango luke bezala herri txiki bateko izateko nahikoa. Jule Moikoetxe Arbeozo, arratsaldean. Aita zuei ere. Eta bera kolore paleta bai, pentsa, jerretxea, gona eta urbotila ere, hor paleta antzeko batean koka genitzake, ez? Sartuko genituzke Pantonearen orrialde batean edo horre nunbait. Maria Romero Laspiur, arratsaldean! Arratsaldeon, bai, denak beroak, kolore beroa gaur. Eta begitako kolore hori eta botilaren esango nuke paretsu daudela. Puntora torri nahi. A ber, itxibegiak eta jarri botila ondoan. Bai, hortxe dabil. Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 526 garrena du, baten bat bidean aztu ezpadugu behintzat. Arratsaldeak 4:17, otsaiak 23, gu hemen 4, zuek 14, eta gerturatu eta auskalo ze gertatuko dan. Baina bai, hurbildu uinetara eta gozatu gurekin.
Gaurko saioa abiatzeko noski, gaur ere notizia izan den talde honen kantua. Untza taldeak agur esango du, baina gauzat esango dizuet. Errekorrak gainditzeko pres badaude, ze aldapan gorak hautsi bazituen erreprodukzio kopuruak eguneko, akaso beraien agurrak gaindituko du berri txarraken agurraren iraupena. Kaso bai? Nire kuadrian broma egiten zen, tira hau, berri txarraken agurra baino luzeago egiten ari zait. Hemendik aurrera, zera, zozoak beleari purbeltz edo berri txarrakekuntzari motz, ez da egin nola esango du? Datorren asteazkenean hemen izango da Josune, eta nik ezin izango diot txiste hau egin, nakaso audio bat dialuko izuet. Audioa bidali. Audioa izuet. Josune erakiztain untzako trikitilari eta abeslari hementsi izango da, Sune proiektuko buru ere badena, eta esango diegu, bai, sarrerak dagoeneko martxoaren batean salgai izango dire. Ea zenbat irauten duten. Bai, gutxi. Bai. Dena motz. Siguiendo los pasos que otras andaron codo con codo. Ui, gaur ez dugula Maria ikusten, baina hori segituan konponduko du. Julen hemen dabil adi kamararekin, eta nere erroa izan da, baina Mariana, zula saie segituan ikusiko dugula. Eta kamara konektatzen zaigun bitartean, Oiana Maritorenak genbek esan barko digu zein den bere maite duta? Bai, esango izut. Gaur, bi txikitxo ekarri ditut. Eta bat da, joan den astean, maite dutez moduko bat ekarri nuelako Donostian inauteriak bizitzen ziren moduagatik edo, eta, atzera behar dut. Ze aurreko larun batean adibidez Donostian izan nintzen gauez, zerbait hartzen, eta jende asko ikusi nuen mozorratuta, giro asko ikusi nuen, txarangak ikusi nituen kalean, jendea parte hartzen txarangekin, kuadrillak beraien musikarekin eta bar, eta asko poztu ninduen horrek, eta nik aurretik pentsatzen hori pixka bat aldatu zuen, eta gustatu zitzaidan ikustea, eta espero dut bide horretatik jarraitzea jendeak ere, Donostiako kaleak inauterietan eta ere animatuz. Eta horrez gain, igandean inauteritan Tolosan parte hartzeko aukera izan nun, karroza batian, eta hasiera batean, ni pertsona lotxatia naiz, eta ardun kosta bezala iten zait askotan. Eskerrak. Nere registroa edo pixkat konforteko leku horretatik ateratzea, edo neri askotan antzerkian edo lana eskini didatenean publiko aurrean eta normalean beti erregistro batetik edo izan da, ez? Pixkat serioagoa, drama pertsonaietan adibidez. Ta komedia egin izan detenean zerbaitetan, jendeak ere esan di, baduzu ez bizkomiko hori, eta baina nik igual ez dut ikusten, ez dut alako aukera hori izan. Eta inauteritan, tontakeria batzen, baina peluka jarri eta pixkat ausartzia eta beldurroiek gainditzea, gustatu zitzaidan, nigan, eta uste dut, batzuetan ditugun mugatxo hoiek gainditzeko aleginak, gero, satisfakzioak eta ekartzen dituela, eta orduan, ausartzea politia dela, naiz beste batzuetan, akaso ez garen ausartzen, baino, nere buruarekin, pixkatarro puntu horretan ausartzatik. Eta gaur bere agurra iragarri duen beste taldea, hauxe, El Columpio Asesino. Talde iruñarra, ez dakit, urte mordoa pasadituena holtza zoltza, eta euren agurrean uste dut oso ondo definitu dutela zer izan den euren bidea, ez? Roka, izerdia, energia, ez dakit, indarra. Eurek ere agur esango dute, modurik onenean amaitu nahi dutela, eta eurek ere bire iragarriko dutela, oraindik ez dago agur kontzerturik eta sarrerarik salgai, baina izango da, laizter bira horren berri, eta gaurko saioan ere jarri nahi genuen, uste dute Euskal Herria osoan asko dantzatuarazi digun kantua. Akaso kantuak berak erakutsi nahi dituen zentzu guztietan ere dantzatuarazi digu kantu honek.
Oiana Maritorenaren maite duta entzun dugu. Nik ez dut komentariorik egingo, ze haren ondoan ebilen ikusten, bere arko transformatiboa, eta Oianak aktore honek bezala badaki hori kontrolatzen, baina deskontroletik ere oso ondo egiten du, eta grazia egin zidan, nire egoizen nola aritzi da, ez dakit, ezingo dut, ez dakit zer. Claro, baina bai. Bueno, bakoitzaren beldurrak. Bakoitzarenak, deno dauzkagu, bai. Eta deno gainditu genituen, inoteriak ere horretarako daude, askotan beldurra gainditzeko oso premiazkoak dira, eta lenguan lagun batek, 50 asko dituen lagun batek kontatzen zidan nola garai batean gaur egun erresagoa den, baino garai hartan hain erresa etzen, ez? Kaso gizartearen roletan hain trinko, hain eroso egon etziteke norbaitentzat inauteriak oso balekoak ziren, eta askotan inauteria zela klik egiteko, eta jendeari norbera zen bezalakoa agertzeko unea, askatasunaren ez dakit zantzu hori badauka behintzat ez, inauteriak, eta bai, denok entzen ditugu beldur batzuk beldur potoloa gainetik, eta horretarako bakarrik balioko balute ere, zentzua lukete, baina askoz gehiagorako ere balio dute. Julen Goikotxe Arbegozo, zein da zure maite duta? Nik maite dut musika taldeen agurrak dramaren ordez dramaren ordez kimu berrien aukera modura ikustea, ez? Azkenean beraiek erabaki baldin badute beraien ibilbideari amaiera ematea, zerbaitegatik izango da, eta horrek beste bideo batzuk ere irikitzen ditu, ez? Eta alde horietan hainbat kide dira, lehen aipatu duzu, Josuneren kasuan bere proiektu bat ere baduela abian, eta zergatik ez, bai El Columpio Asesino eta bai Untza taldeen banatze edo nola esan dute? Geldiune mugao, edo etenaldi mugao, horrelako zerbait esan dute. Bideo horietatik, kaso etorri litezke proiektu berriak, eta hori maite dut, ostura hauek aukera bezala ikustea. Kaso, itxusi dago ez, baina geldiune mugagabe hitz hori gure euskal gizartean pixkat borroka armatuarekin nahiko lotutako kontzeptua da ez? Bastante. Sueten mugagabea, arma, ez dakit, nik hitzari kolore hori hartu diot, eta askotan musikarekin ere olako paralelismoak egiten ditugunez, ez? Armak utzi. Terminologia bera erabilizuen, ez? Tenaldi mugagabea. Bueno, horrek irikita uzten duatea berriz ere itzultzera. Hore da. Esan dute dagoeneko, ez dakitela itzuliko diren, baina aukera hori badagoela. Niri 20 urtera itzultzen diren jende hori itzai gustatzen, Ez? Tira, bota du Julenek. Gauza karbi, dinbitan Bai, zein itzulia 20 urtetara? Esan nahi dut, nazio artean eta itzutzen direnean, ez? Delirium tremenso, laxe ibiliko zan, ez? Bai, bale, ados, Julen, barkatu. Bai, hemen, zera, ez dut jakin lerro artean irakurtzen. Jurassic Park. Maria Romero Laspiur, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zein azure maite duta? Nire maite duta da, juntatzen da zunean zure lagun desberdinak, justiz ambiente desberdinetakoak eta ez direnak ezagutzen, eta berainen artean, konektatzen dutenean. Oso politxa iruditzen jataz, azkenean oso gutxitan pasatzen den gauza bada, Euskal Herrian asko garelako kuadrilla batekin edo beste batekin edo. Eta normalian ez gara hainbeste nahazten, baina hori pasatzen danean, oso polita iruditzen jataz. Azkenean jendea asko maite dozuna, baina bakoitza beran atletik, eta hori konexioak hartzen direnean beraien artean, iruditzen zait polita dela eta bizitzako, ez dakit, zoriontasun ematen dagoela. Ze hona, izu. Herrietan ez da inbeste pasatzen. Herrietan, gutxi gora beranak ezagutzen dira, edo ezagutzen gara, ez? Baina hirietan, edo herriko norbait hirira datorrenean, eta hiriko lagunekin juntatzen danean, edo... Bueno, eskontzetan, askotan pasatzen da eskontzetan, ez? Zelan zure lehengusuak, derrepente, zure kuadriakoekin, derrepente superlagunak itzen dira zen, edo ez dakit, Normalian oso itxia gara, kultura moduan, eta askotan ateratzen baldin bagara lagun batzuekin, ez gara ateratzen gure territoriotik, eta ez gara animatzen bestiekin berba itzen. Baina hori pasatzen danean, eta gainera lagunak itzen direnean berainen artean, irutzen jata dela oso polita. Bai, konstrukzio naturala. Ze batzutan, nik aipatu izan dut, bintzat kuadrilla batzutan dekonstruitu beharko litzatekela.
deseraiki pixka bat. Ze ondo dago, kuadrilaren elementu eta ezaugarri asko oso onak dira, baina batzutan kosta egiten da, diozun hori ez, eta batzutan ez dakizu norbait kanpotik dakartzunean kuadrilara inorri ondo irudituko zaion ala ez, beti egongo da ondo iruditzen ez zaionik, eta horrelakoetan hobe izaten da ez galdetzea. Bai, ekarri eta listo. Bai, behin nire lagun batek kontatuta ez, kriston haserre hartu zuen, bere lagunei izan aizue, hau eta beste, eta norbaitek idatzi ziola, ja pribatutik, WhatsAppeko taldetik, izaten aizu igual lobeto ez pada etortzen. Kriston moske hartu zuen, eta txekiten ez nortzen, joango zena, eta ez ezer, baino, lagun bat daukat bisitan, eta etorriko da parrilla da plan ontara, eta bastanteko moskeo hartu zuen, eta... Bai, eta badauz kuadriak ez direnak ateratzen beran zonatikan. Osatortzen da norbait berria, eta geratzen dira beran jentokian, hitz egin barik, ez? Eta, ez dakit, hori bai irutzen jata, ez dakit. Ze politan jende berria esagutzea, eta, ez? Lokatu nahi, oraindik. Bainbat taldek agur esaten dute, baina batzuk indarrez gainezka dabiltza, tartean Gartxotun Sain, etxeontako lagun eta aurkezle dugun Gartxotun Sainen gau proiektua, datorren martxoaren 17an kaleratuko du disko berria, diskoaren parean datorren liburua, eta Odeiekin batera, Odei Barrosoren proiektuarekin batera, kontzertu ikaragarri berezia eskainiko du. Batez ere berezia batak besteari ikaragarrizko estima diotelako. Hemen izan zenean Odei atera zuten elkarrekin argazki bat, uste lehenengo aldiz argazki ateratzen zutela elkarrekin, eta hori ere saretan erabili dute iragartzeko elkarrekin ariko direla. Eta, bueno, hori da nire maite dut, artistek estimo hortatik eta elkarre mireste hortatik, horrelako kolaborazioak eta kontzertuak elkarrekin eskaintzeko aukera dutenean, ustut oso energia berezia sortzen dela, eta bizitza baldin bada aurrera begira, agur esaten duten taldei begira egon beharrean, indarrez eta gauzak egiten, eta kasu honetan gauza asko batera egiten dabiltzan taldei begiratu beharko diegu, eta gorazu Gartxot liburu, disko, kontzertu, eta datorren guztiarekin. Zauriari gatza eta gorputzari dantza pixkat ere bai jartzen dio Gartxotek. Lauak eta 32 minutu hasi beharko dugu bingoz Maria Romero Laspirrekin, modaz, bereziki gaur modaz izketan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta gertu berri diren edo etorkizunera begira indartsu dauden talde eta proiektuen artean, gaur Maria Romero Laspiurren DJ sesioa abiatzeko daukagun kantu, Ni naiz Penelope, Tulsa eta Berde Pratoren kolaborazioa, eta ez dakit, aste bete eskasi izango du kantu honek Maria, eta eder askoa da gainera. Bai, oso polita, egia da, niri Tulsaren abesti berdina, hau da, Tulsaren abesti baten berzioa, eta beste berdina asko gustatzen zitzaidala, baina ontzen Berde Pratokin beste guztiz beste aire bat eman dio, ez, eta beste rollo oso desberdin bat, eta irutzen zait dara oso polita eta oso delikatua, ez. Eta urrengo astean gainera Berde Pratoren kontzertua dago da badaban, ez dakit ostiralean, 8 uste dela. Eta animatzen zaituztet jutera, ze nik uste dela, beran espektakulua dela oso berezia eta oso desberdina, bai, ez gaurela oso ohituta horrelako kontzertuetara jutera, ez da. Eta hori, interesgarria.
Ba, modaren astean munduko hiriburuetan puripurian ibili da, eta Maria Romero Laspirrek horren inguruan hitz egin nahi digu. Ez dakit inauteri buruz hitz egin nahi duen. Bueno, pizkan lotu nahi neban dan. Ze, klaro, esan dut, gaur gauzela hemen, eta zubek resakiak egongo zaretela ondiokan. Batzuk besteak baino gehiago. Nahi neban jakin pixkat, ni etortzekotan egoan igandian, baina azkenean, larun batian atera ginean, eta igandian ez gekau gorputza askorik, Tolosara etortzeko, gainera, Tolosan igandian da, egun bastante fuertea, eta musika galentik, eta hori dana. Eta azkenean ikusten indarrekin etortzeko moduan. Baina pena bat, ni nau egon da inoiz Tolosako inauterietan, da san... Barkatu? Ena egon inoiz. Entzule aurrera guaz. Laspir, serio? Benetan. Nola posible hau? Benetan, eta dakat mutil bat Tolosakua, esakona bat ere gustatzen inauteriak. Mira. Tipo majoa da Jaime, baina me caguen... Bai, Tolosako oso zuena. Nik eraman dut. Bai. Ez zuten madesta. Ez baina, bai. Eta enai etorri inoiz, eta igandian etortzekotan gegoazen, baina azkenian, hori, aurreko eguneko resakak, irabazi egin zuen. Irabazi egin zuen, bai, hori. Hemen baten bat resakarekin, baina Maria Romero Laspirren resakak aztertzeko modukoak dira, Bueno, nahiko ondo negoan, Nahiko ondo negoan, konparautan. Jaime txartu zegoan aurreko egunean baino. Bai, baina, claro, azkenean Baskari xaukita eta egun osua kanpoan egonda, normala, zuek bai berdin. Bueno, guk igandean hori egin genuen, astelenean hori egin genuen, eta asteartean hori egin genuen. Eta ze moduz eguazien asteazkenean? Asteazkenean goizego 8 klase ematen ari nintzen. Eta ze moduz? Bastante. Ondo? Bastante. Bueno, hau Tolosako aguanta da, kasu. Bai, bastante, eta trampari gabe. Bastante. Baina pena hundi hartu nun, ze nire ikaslei eskaini nien igandean etorri eta gure gana hurbildu eta trau bat aterako geniela, eta pare bat etorri ziren esan ezkintuztela ikusi. Benetan? Nola da posible? Nola da posible, hoxe, Bai. Kiten nun geunden. Ez dakit zehaztasun handi egirik eman otenien zer, edo etzut... A ver, Tolosa ez da New York. Hori da. Eta egun hortan ere jende guztia leku beren etxuan da. Zuk ikusi argintuzun, Julen? Ojo! Bazkaltzen ari zineten, eta gero ere antze dute, baina pasan nintzen guztietan, niz eizen bajo zenuten, baina... Pila bat. Bueno, ni jo, batez. Akaso beste zerbait, baino musikaz. Ez que ni galduta ibilina. Nire txaketa asko gustatzuko litzaizuke. Bai? Neuken etxean, 80ko eta 90ko hamarkadako Amerikana sorta bat, nire aita hogi bidez, enpresa kudeak eta giroan eta ibilitakoa, eta beti kanpora, bilerak eta orduan, bai, traje pilo bat izan ditu beti, eta, traje on xamarrak, eta joan nintzen etxera, bera kanpora zijoa zen, eta lapurtu nizkion, ez dakit 8 edo 9 Amerikana. Batzuk painozkoak, bestatzuk kuadrozkoa, baino kuadroso zarra, eta bazegon bat urdiniluna, hola, gurutzatua, 3 botoiekin, oso politia. Eta horrekin osatu nuen nire jantzia. Gure kasuan, porque hemen egunero da jantzi desberdina, ez? Bai, norbaitek foto egiten du, baina normalean... Aldatzen juten. Bai, baliatzen du. Inkluso batzutan egun berean 2 jantzi. Jo, nik aurten ez... Nivela da kasute. Aurten ez dut egin, baina astelenean egun osoan paiazoz ateratzen gara txarangarekin, eta ondoren gauerako, afalosterako, jantzi erosoago batak aurpegia pintatu gabe eta pelukari gabe ibiltzeko, normalean beste zerbait beroa, erosoa eta boltsiku ona dauzkana, gauean piskat lasaiago iliardarako. Baina nik hori erabili nuen, igandean. Eta igande goizean Dianarako erabiltzen dut nere amarena den, baino dagoeneko nere etxean urtea egiten duen, ze inauteritako Diana dabil, albornoz arroxa estanpatu bat. Maravilloso. Eta nik badakit amari ilusio egiten diola nik eramaten dudanean, eta niri kriston poza ematen dit, eta aresekin ateratzen izta peluka batekin, eta nahiko estetika, igandean nahiko estetika ona. Gero ja, aste artean jantzi kutre xamarra. Zure amaren albornoza... Pena ez dakagu zela argazkiak ikusteko. Jo, albornozaren argazkirik... porque entzuleek nahi dute bai ikusi. Baina... Trajearena badaukat, Maria. Bai, hombre. Ez dut ikusi. Itxuen bizketu utziazu pentsatzen. Hemen etxean atera. Etxean ateratakoa. Azkenian hori ez, mosorroak dira
nahi duguna pixkat, ze gustoko jakun izatia edo, antzestia edo, ez? Askotan, musikariak, eszenario goian, dia beste pertsonai batzuk, ez? Edo, aktoreak eta, antzeste duten pelikula baten, sartzen dira beste pertsonai baten azalean. Baina beste guztiak ez dakauku aukera hori, ez? Eta igual, inaurtegietan da momentu bakarra, ez? Izateko beste pertsona bat, nahi genukena izan, edo, eta horrekin lotu du pixkat modarekin ere, ez? Azkenean modak da pixkat gure representazioa, ez? Guk zen nahi dugun azaldu gure lukarekin, edo gure roparekin. Azkenean gure ropak esaten du zein garen, edo nortzu garen. Askotan behiratzen duzu norbait pasatzen, eta ja bakarrik jastelan dagoen jantzita, esan aldetzu nun itxen dagoen lan, nungoa dan, ez? Adibidez, Usos Madrilen eta Euskal Herriko norbait pasatzen da paretik, eta segurazki erroparen gatik, edo ulearen mosketaren gatik, ez? Jakin dezakezula nungoa dan pertsona hori. Eta azkenean inauterietan berdina da, ez? Pixka bakoitzak sortzen du beran pertsonaia, edo... Nere pertsonaia mobilen duk. A ver. Bueno, pertsonai dotorea. Dotorea. Bai, Domenico Modugno, italiarra abeslaria. Volare abestentzen abeslaria. Bai, eta eruditetan Amerikana horrek ematen zielola 80 asko, 80 marreko, garai hortako Amerikana zan, bai? Eta garai hartan oso modan omentzu den, eta hortik. Gainera, italiarra gainera dia pixka dolan, ez? Fashionak. Atzo harrapatu ninduen hemen irratitik ateratzen gaineko bizilaunak, Domenico! Ikusi nian, txulo puta itzan, italiano, parra batzu dotan. Ze gutxiago, aurreko astean bigoteak eman zion lanarekin? Zeukan ondo ateratzen. Eta bizarrak berrize azterakoan, ez, baina aurreko gunetan eman dian azkuriarekin aztutan egon. Nik igual bizarrak kendu gabe 14 urte pasa ditut. Guztiz kendu gabe? Bai. Jolin. Bai, osea... Jaztuta zekasun. Bai, moztu egiten du, noski, bestela Robinson Crusoe nintzateke. Baina kutsilla sartu gabe 15 urte pasango nitun, eta 4 urterekin igual 15 urte gehiago, ez, 12 urte, zogira mazazpio zer, 12 urte, bai. Azkeneko 25 urterekin edo afitatuko non. Ta, hoi azkureak, hoi komeriak, bueno. Bai, listo, behin indet eta gehiagotan ez da hartatuko, Baina, tira, zu goiana ze jantzi erabea mantzen, Bueno, nik igandean izan ziaten Eurovisioneko aurkezle, eta nik esan nun, eta hori nola. Ni egia da ez naizela oso originala izan inoiz inauteritan. Kosta iten zait. Eurovision 90s. Eurovision 90s, hori da. Maciel, Domenico Modugno. Eta Cliff Richard. Eta Waterloo, ABBA. Igual 80s, ez izango da hori. Bai, ez dakit. Neri gertatzea izuk esan dezuna. Ni oso ituanago, ni astebururo mozorrotu iten ez, emanaldiak egiteko. Eta egia danik badudala, Tomasen Abenturaken, soineko txobat, txaketa bat eroso Waterloo 70s. Iruita malaukoa da, besteak larogikoak, bai. Eta orduan neri, kosta iten zait askotan inauteritan gero nagikeria sartzen zait. Askotan emanaldi batetik bueltan esaten du, orain mozorratu. Eta guatzen naiz, larumatean hartu nuela hortxe zegoen boa bat, eta kitxo. Eta igandean, karo, hemen parte hartzeko bat zehoze. Eta nik esaten, eta ze, ez nekien zer egin. Eta esan ziaten, kutre jun. Eta orduan basaiatu nintzen brilli neukan zeo zer, peluka txuri bat lagun batekin topatu nuna, gero boa, pixkat esageratu ninduan, baina asko lagundu zidan gero sartzen. Eta disfrutatzen eta publikoarekin sartzen, eta oso gustora goten. Eta eskerrak ematen dizkiot, baini hori, eta talde guztiari, hortxe, onartu nindutelako. Lehen esaten zenuen kuadrillaren historia hortan, batzutan zuzeranean, eramaten zaituzten hori ere eta gustora sentitzen zarenan beste batzuekin ere hori oso polita da. Bai, gure ja bagara kuadrilla ondo deseraiki bat, eta hor oso belaunaldi eta oso giro ezberdinetako jendeak egin dugu bat, inauteritan aspaldi, eta bai, ez da talde ertsi bat, hola, ez. Baina, bueno, nik esan barraukat, nire kuadriaren alde, urte askotan karrozarekin inauteritan kuadrillan ateratzen ginen, 16ak, orduan 16 ginen, eta beti karri ditu dalanik, Alabamako lagun bat eta bere alaba, Iruñeko lagun batzuk, Euskal Telebistan erekin gidoilari ziren beste batzuk, eta beti hartu dituztela ondo, ez daukat keja hondirik, baina, beti ere kuadrietan ematen dira horrelako gauzatxoak.
Bai, batzutan bai. Baina bueno, ze ondo, osea, ondo pasau dezute. Julen, jantzia? Gu ez gara askori komplikatzen egia esan. Kuadrilan batzu badira, mozorrotzea eta gehi gustatzen aitzaienak, eta beti izaten da, nahiko mozorro estandar bat, ez? Aurten adibidez, pirataz torri gara. Danok berdin. Bai, Danok berdin. erabaki genuen batzuk igandean, eguardi partean, umeekin eta dortzen dira, eta denontzako zerbait erosoa bezala. Gero astelenean, Inigorekin batera txarangan atera nintzen eta paiasoz jantzi nintzen, eta asteartean hasiera batean ez duen etortzeko ideia handirik, eta astearte arratsaldean nire neurona bakarra ere etzegoen historia handietarako, eta banuen alamoduzko Wall-Iren disfraz bat, eta asteartean Wall-Iren disfrazarekin atera nintzen. Eskain beste, errepika ondia dozu. Egia, Tolosan eta Tolosa inguruan, alegi Tolosaren inauterien filosofian, nik uste barruan dagoela, ez, erabileran eta jantziak berrerabili egiten ditugu. Claro, urtetik urtera, ze jarriko duk hor, eta han topatzen duzu erle baten jantzia, Wall-Iren betaurrekoak, eta ez da gize itxaskapitainaren txapela. Horrekin zoaz. Nastu itxen dozu. Ez daukagu horrelako elitismo estetikorik, batzutan ikustetik gandea bai dala eguna akaso jantziarekin eta egiten duzunarekin, pixkat, zentzu gehiagorekin aritzeko, baina ondoren dena libre da, bai. Eta kanpotik etorri ezkero, gu beti esaten dugu, trenean Tolosara etorri ezkero, geltokitik Tolosako erdigunera bidean zoazela dauden postu horietan, bakoitzak zerbait erosita, erdigunera iristerako ja mozorroa eginda daugaz. Postuak egoten dira erosteko gauzak. Besterik ez. Bai, eta beste latxetik txila bat ekarri, baina jantzi gabe ezin da etorri. Claro. Eta beste kontu bada, larun batean hemen ezkarela jazten, eta urtero egoten da. Bai. Tu jarri duzu horten zerbait, ez? Bai, izaren jarri nun, ara, hoek ereta urtero konturatzen gara. Ez dakite, eltzen dira hona, eta igual konfundidu ingara. Bai, eso ze zozoak, ez, Tolosan inauteria, gau alda Tolosako inauteria. Larun batean ez ezkara inauteri. Bai, guri pasau jakun pixkatan zerakoa, segun ginen jai batera, eta heldu ginen lagun batzuk bertara, eta errepente jende pila bat mozorrotu barik, Eta izan zen en plan, ahi ba, igual konfundidu gara, ez ginen konfundidu. Baina jendia sosa bada, bezke batzutan, en plan, zatoz, nora zatoz, festa batera baldin bazatoz, mozorroakin etorria zara. Bai. Ez? Bai. Eta gure mozorroa zan alterregoa. Junbia ginen bakoitza gure alterregoa ez. Eta nahiko zaila zan. Bai. Aira. Nahiko zaila zan, porque, claro, zelan enfokatzen dozu hori. Zer zen eramanzuk? Eta ni koko txanel, eta mozorrotu nintzen, porque, claro, zentzaten alterregoa, baina, bueno, igual pertsonai bat moduan, imagina uneban. Baina bazegoan jendiak, imagina bala, como millo del futuro. Osea, zein izango nintzen ni, mendikan urte batzuetan. Osea, alterregoaren interpretazioak izan ziren pixka danetik. Future ego. Bai, beste bat juntzan zerillatas. De repente, zerillas duran terregos. Ojo, piromania transitoria badagola horre. Bai. Orduan, bueno, divertigarria izan zen. Bai. Osea, eskenean tematika zan nahiko irekia. Bai, oso irekia da. Bai. I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself. Baina, zuk diozun bezala, inauteriak badu bere lotura diseinuaren, modaren, baita diseinuarena ere. Karrozetan zenbate imazde egiten dugun ere jakitea kuriosoa litzateke. Batzutan diseinu industriala ere behar izaten da, 12 zentimetroko kuadradilloa soldatzen ibiltzen den jendea, eta denok ez dago trebetasun hori, dena dago bai, eta gero dekorazioa, eta bai, inauteria Laspiurren sekzioarekin oso lotutako garai bada, baina aipatu bezala modaren aste izan da, munduko hainbat hiriburuetan Laspiur inauteriekin batera. Hori da, bai, hasi zen New Yorken, urtero moduan, New Yorken Carolina Herrera, Michael Kors, Altuzarra, Palomo Spainek ere egin zuen beran desfilea New Yorken aurten, eta New Yorketik Madrilera, egiten du salto, Madrid eta Londresen batera izaten da astea. Eta, Madrilen egia esan, niri gehien interes jatzen zaidana azkenengo urteetan direla diseinatzaile berriak. Sortzen ari diren diseinatzaile berriak. Pixkat geratu da estankatu da moduan Madrilgo pasadela. Eta, aurten desfilatu dute Aitor Goikotxea, dala, diseinatzaile, Bilboko diseinatzaile bat. Eta, beran lehen desfilea izan da. Eta nik asko maite dut berak egiten duen lana, iruditzen zait oso interesgarria, azkenean erabiltzen ditu 70 hamarkadako oial zarrak,
errabiltzen ditu pixkat beran estilora, jantziak egiten ditu mutientzat, baina bai direla pixkat unisex, eta oso estampatu setentero eta koloreak dira oso bereziak, eta bueno, da pixkat hori, estilo bat nahaztuz jantzi tradizionalen estrukturak, 70 hamarkadako telekin, eta gero gaur egunera eramanez. Orduan da pixkan nasketa holan berezi bat, eta bueno, interesgarria bai, azkenean da desfile bat bakarrik mutilena, eta gutxitan ikusten da horrelako apostu bat, ez? Eta, bueno, berak irabazi zuen aurten Mercedes-Benz fashion saria, así que, bueno, urrengo urtean espero dut bai beran desfilea egotea, eta aurreko urtean irabazi zutenak, izan ziren reparto estudio, baita, donostiar, bera neskada donostiarra eta mutila mexikarra, baina, bueno, fiskate hemengoa direla bebai, eta beraiek aurreko urtean irabazi zuten, aurten bebai, bueno, azkenengo kolekzioa aurkeztu dute egon, eta, bueno, beraiek dira punk estetikaren maitezaleak, oza, dana da pixkatolan oso punkia eta kolorea, bueno, beltza, larroixarekin nahaztuta eta bar, eta ongo kolekzioak ziren pixka beldurra representatzen zuten pertsonai desberdinak. Eta, bueno, oso apostu berezia eta interesgarria ere, jakitea bebai, beraiek aurten diseinatu dutela arkoko estrenan da, oin zatatorriko, azafatuen jantziak, uniformeak. Eta bebai, hori bai interesgarria, ez? Emate aukera diseinatzaile berriei apostu egiteko, horrelako jantziak sortzeko, eta desberdina, azkenean artearekin lotura, ez? Egotea bebai arkon zentzu hortan. Eta, bueno, bebai, beraien uniformea da guztiz beltza, baina botoien estruktura eta jantzi, bueno, aplike batzuk ipini diote pixkatolan brillanteenak, eta txapela edo bisera beltz bat. Eta neri etorri jatan burura ikusi dutenian hori dana, Vivian Westwooden estilua. Zazkenean, bueno, ez dakit ezagutzen duzuten Vivian Westwood. Punkaren erregina. Punkaren erregina, hori da. Amaia Montero zan, poparen erregina, Vivian Westwood. Punkaren erregina zara, Vivian Westwood andere... nik gidoian ikusi dut. Bai. Esan duten ezagutzen? Nik ez. Ez dut uste. Bueno, oso, hogeigarren hamarkadako, hogeigarren hamarkadako bukaerako diseinatzaile oso garrantzitsu bat izan da. Londresen egin du beran karrera guztia, beran ibilbide guztia, eta argi ikusten dugu beran eragina gaur eguneko modaren sormenean. Reparto estudioak daukan kutsu hori, punk kutsu hori, berak iraki zuen ate hortan inspiratuta dago, ez? Azkenean, berak sortu zuen punkaren estiloa 70. hamarkadan, eta gaur arte evoluzionatzen junden estilo bat izan da. Azkenean punka sortu zen 70. hamarkadan bukaeran, baina orain neopunka daukagu. Ja ez dira punkiak lehen ditziren moduan. Orain neodena daukagu. Neodena daukagu. Pizka nahazmena, ez? Punkaren eta beste estilo batzuen nahazmena. Baina bera izan zen, hori, modari atea ireki ziona eta askatasunera bideratu zuena, ez? Moda ura, ez? Eta aurreko abenduan hil zen, Londresen, eta orduan Londreseko modaren astean, berari omenaldi bat egin nahi izan diote, aste honetan, eta horregatik, egin dute mesa bat, izan dela pixkat, beran omenezko mesa bat, Londreseko katedral batean, eta izan da pixkat pasarela bat moduan.
mesa hortara jundiren celebrity, famatu, artista guztien janzkerak, ez? Azkenean dena jundia pixkat berari omenaldi bat eginez, eta bertan ikusi ditugu Kate Moss, Helena Bonham Carter, Victoria Beckham, bueno, Alexa Chung danak. Bueno, Alexa Chung ez dain arriesgatua inoiz, beti polite, eta oso British, baina polite. Nik baina egingo du beste komentar, bai, egia esan asko gustatzen zaitan estiloa, baina ez da inpunkia. Helena Bonham Carter adibidez bai izan dela Vivienne Westwooden oso laguna eta bera musa moduan. Eta esaten zuen, Vivienne Westwooden erropa pila badaukadala, markada desberdinetan izan dela beran erropa erosten, eta pixkat gogoratzen beran personalidadea, azkenean Vivienne Westwoodek bebai bultzatzen zuen moda jasangarri bat, ez erostea inbeste, eta erosten deguna kalidade honezkoa izatea, daukagun erropari erabilpen desberdinak ematea, modelito desberdinak emateko, adibidez ukoki aldozu jertze bat, baina jertze hori biltzen baldin badozu era desberdinetara, emango du, dakazula igual 3 jertzei desberdin. Hori bultzatzen zuen pixkat bidean, oso inauteri zalea da hori ere. Hori da, oso inauteri zalea da. Bueno, pixkat inauteriak ematen zuen bere mesa omenaldi mesak ez da. Bai, azkenean normalian horrelako gauzak mundu guztia, gauzetara juten da dena jende guztia beltzez jantzita, eta hortan jundia guztiz, bueno, Vivianen estilora, tartanekin, erropa holan estrabante eta estrafalarioekin, komplementu bereziekin, azkenean tokatuak, eta berak Vivianek asko maite zuen artea, eta asko juten zen Wallace Collectionera, dela Londreseko galeria bat, eta bertan inspiratzen zen asko beran lanak burutzeko. Eta orduan, beran lan asko daude inspiratuta errenazimenduko kuadroetan agertzen diren jantzietan, eta bar. Eta desfile hontan, beran mesa hontan, jende asko agertzen zen, bersoineko hauekin, tokatu holan, edo txapel oso estrafalario batzuekin, ez? Eta grazia inditze, Vogueko Instagramean, post bat, honen buruzkoa, eta jendeak komentatzen zuen. Ke poko gusto, imaginau, ez dakiz zeintzuk izango zidazen, ez? Ze gusto gutxi, honek ematen du, inauteria direla, ez dakiz zer. Claro, eta nik esan dut, ez que guztiz gaiarekin bat dator. Niretako gusto gutxi ez, nik uste dut hori behar dela, arriesgatzea, eta nik uste dut Londres dela hiri bat, daukadala modaren modaren benetako zentzuaren errepresentazioa. Azkenean, sartzen zara Londreseko metroan eta bertan ikusten duzun pertsona oso desberdinak, inorrez doa bat ere berdin jatzita, eta bakoitzak eramaten ditu gauzak nahi dituen moduan. Eta ez dirain, estetika da oso zabala eta ez da oso librea. Eta nik uste dut, Vivianek ondo errepresentatu izan duela hori ez, urteetan zehar. Eta ikusten dela kalean ere. Bertan, ez da gertatzen hori. Donostin zoiaz trenian, eta dena doaz gutxi gora bera ondo jantzita. Ondo jantzita. Harmonikoki jantzita, igual izarako txaketa ikusten duzu lau aldiz, edo, ez? Eta ez gara arriesgatzen hainbeste, eta ez gara, azkenean egia da, iritxekietan edo herritxekietan jendea ez da arriesgatzen hainbeste, azkenean komunitate baten barruan bizizarelako eta horrek eragina daukadalako hortan, baina hiri baten zu izan alzarela nahi osun pertsonai hori. Eta sortzen dozu zure pertsonaiaren jantzia. Eta pixkat hori, Vivianek hori bultzatu izan zuen. Eta 70. hamarkadan berak ireki zeban sex denda, beran denda izan zen sex, izen desberdinak eukizituen, baina holan garrantzitsuena juntzen pixkat aldatzen. Eta izan zen sex. Eta, klaro, imaginau, 70. hamarkadako jendearen zat, Chelsea auzoan, Kings Road kalean,
pasatzen zen jende guzti horrentzat, zelakoa zen horrelako kartel bat ikustea, eta bertan zegoen erropa punk haiek ikustea. Zen guztiz berritzailea eta guztiz, apurtzen zuena aurreko guztiarekin eta British Polite horrekin. Ez? Eta oso garrantzitsua izan da, modaren, gaur eguneko modarantzako. Gero bebai garrantzitsua esatea, berak, jasangarrintasuna eta horian bultzatzen zuela, eta berak sortu zuela upcycling konzeptua eta berrerabilpenaren konzeptua. Berak asko berrerabiltzen zuen beste erropa bat, beran kolekzio berrietan, eta hori ikusi ahal izan dugu, adibidez, Reparto Estudiok sortu duen kolekzioan ere, beraiek berrerabili dute beste erropa batzuk, bigarren eskukoak, beran kolekzioa sortzeko. Eitor Goikotxeak baita, ez? Egunak dira, 70. hamarkadako egun batzuk, astuta zeudena segurazki biltegi batean, eta berreskuratu ditu beran kolekzioa sortzeko. Ez da, kontzeptu hau Bibianek sortu zuen 80. hamarkadan, beran lehen pasarelako kolekzioetarako, ez? Eta gero, tartanaren erabilpena. Tartana da kuadrozko estampatua. Hori nik. Inglesentzako, beraientzat estampatu hori da, tradizionala, eta Bibianek eman zion beste bizitza bat, eta nahaztu zituen tartan desberdinak, batzuk besteekin kombinatuz, eta guztiz konzeptutik aldatuz, ez? Eta sortu zituen soineko viktoriarrak, holan mosketa, viktoriar epokako soineko horiek, holan pakizutak imaginatzen da zuen zelako aztidia zen, baina korsekin eta holan kankanekin eta ipurdi faltzuekin sortu zituen tardanekin. Osea, nahazten zituen pixkat kontzeptuak. Eta dena, oso kurioso da, ze azkenean Bibianek inspirazio guztia zeukan kulturan eta kuadroetan. Osea, beran inspirazioari nagusia dira Errenazimenduko eta 18. mendeko artisten arte lanak. Orduan, bebailotzeagatik, artearekin berak sortu zuen mugimendu hau, ez? Eta hain garrantzitsua izan da beran lana, Alexander McQueen, John Gallianok eta beran pausoa jarraitu izan dituztela, eta jundirela pixkat kontzeptu hau kontzeptua garatzen eta beste ikuspegi desberdin batzuk emanez, ez? Eta aurten, claro, Londreseko pasarelak, omenaldia egin dio Bibianeri, eta bertan agertu dira diseinatzaile desberdinak, gaurren egunean daudenak nahiko faman edo de mundu guztiaren ahoetan, ez? Eta bat izan da Burberryren kolekzioa. Burberryren kolekzioa, Daniel Leek sortu du aurten, lehenengo aldiz, bera izan da, badakizue, marketan juten dira direktore kreatiboak eta aldatzen, ez? Eta aurten, ipini dute lehenengo aldiz, Daniel Lee, zegoela lehen Bottega Veneta markan, orain Burberryko kolekzioa sortu du. Eta, kriston arrakasta izan du, pixkat Bibianen tartan hauek berrerabili ditu, ez? Kuadrozko kolekzioa sortu du. Eta, holan berezi moduan, komplementu berri bat ipini du modan. Laspior, gauza hau alden izazuke mikroazpitik, baina bigarren kafean dena benetan egiten dugu. Ez digu ematen denbora? Bai, denbora ematen digu. Zuri tren hartzeko denbora ematen dizu? Eta hemezortzitako hartuta niko... Ados. Bakizuz ipini dauen modan? Zer? Urpoltza beroak komplementu moduan. Hemen ikusten da argazkian egia da, ez? Eta ja honekin mugatzen dut. Elkarra batzen ari zaro, ja? Bai, baina oso iluna da, eta orduan etxoen, Orduan hau da pixkatin auteriak eta moda. Eta hori modan jarri du, baina hori poltsa bezala eramateko? Poltsa moduan eramateko. Eta barruan daramazu dirua edo urberoa? Ez dakit, hori galetu indako diogu. Hor bi poltsa daude, bat berorako eta bestia dirurako. Baina invento hona da, Ez da txarra. Eta, komplementu bezala, balio du. Aizu, 5 eta 3, zuk 2 minutuetan trana daukazu, Maria. Hori hartzeko aspirazio daukazu? Bai. Bale, segi korreka.
Ez baduzu hartzen bueltatuta jarraituko dugu zurekin izketan. Vale, eskerrik asko. Izan ondo, aio! Bai, gezurra dirudi, baina hemen nengoen kezkatuago Maria bera baino, trenaren ordutegiarekin begiratzen aritu naiz, eta egia da normalean, eta zoritxarrez Renfe ez dela puntualegia izaten, baina, tira, badoala Laspiur. Agur, Maria Romero Laspiur! Trenaren bila doat horregatik esan diogu, agur. Eta ez dugu aipatu, baina Dilara Findikogluren desfilean labanekin sortutako soinekoa ere aipatu hartzuen Maria Romero Laspiurrek. Ez da posible izan, eta hurrengo batean akaso aipatuko dugu hori. Arratsaldeko 5:04 minutu dira, eta gu bagoaz segituan, etxe honen beste lagun eta iaia, familiako kide den beste pertsona bat agurtzera. Hemen tartangona batzuk ere ondo. Hau bentzun da, oiana dantzan jartzeko gertu daukagu, baina kantuak beste giro batera eramateare nahi genuen. Bihar otsailaren 24, bihar ahoz-aho nazioarteko jaialdiaren abia puntua. Eta gu Mai Gorostiaga Pozorekin izan ginen, hementxe izan genituen Iñaki Carretero, hemen izan genuen arekin batera, esango dut, ez? Ane Guevara, eta tira, Mai Gorostiaga berari izan genuen, urrengo asteetan jai hartuko du, beste lan batutan ibiliko delako, narrazioa, ahozkotasuna batetik bestera eramanaz, bihar bertan abiatuko da ahoz-aho berrobin, eta guk minutu gutxi batzuk laportu dizkiogu batetik bestera dabiela, galdetzeko ea estresak janduen dagoeneko, edo ondo dagoen. Mai Gorostiaga Pozo, ondo altzaude, arratsaldeon? Arratsaldeon ekipo, estresa bukauta ja. Oso, luzegi egiten dira azken egunak egia esan, dena itxita daukasunean ez da iristen azteko momentua eta luzatzen dira, baina pres bihar azteko gogoz. Ondo, aizu, dagoeneko dena lotuta izan duzu azken orduko ez da egite gora berarik edo momentuz dan ari da goxo eta xoabe joaten? Bueno, momentuz, egurra ukitu barko baina momentuz dena oso ondo dijoa, iristen ari da Nikaraguarra Bilboko aireportua, Soameza bere bila jondira, diaria gurekin izango da Berrobin eta Maite Frankorekin batera, behar den bezala azteko ipuñaren hilabetea, Iñaki Carreterok digun bezala, así que dena pres eta ondo dijoa. Segurazki izango ditugu, horrelako gora berak eta horrelako ezustekok, baino bakizue, energiona dagoenean, beti aurrera. Soameza Nikaraguarra helduko da gaur Bilbora eta bihar Berrobin izango da etxolan helduentzako emanaldia Maite Frankorekin batera, euskeraz eta gazteleraz izango da, eta arratsaleko 8:00 izango da. Baina bada beste, ez dakit, hitzordu polit eta garrantzitsu bat, ahoz-ahoren abia puntu den asteburu honetan Mai, eta da Ordiziako delikatuzgunean izango den ipuin narrazio lehiaketa lehenengo fasean murgilduko dira, bertan aurkezlanetan izango da Iñaki Carretero, entzuten ari garen duo Dirima Aragoiarren musikaren entzuteko aukera izango da, eta antxe hasiko dira lehenengo saioak lehiaketari dagokionez. Lehiaketaren lehenengo fasea, aurten 5 partaide ditugu, 5 narratzaile puska, Vanessa González, Arrasatetik, Irati Goikoetxea, Beasaindarra, Urtzi Gorostiaga Ataondik, Tolosarra eta irabazlea izan zen bere garaian Amaia Pagola, eta bat faltaz... Gasteiztik, Ane Arrugaeta. Ane Arrugaeta, Gasteiztarra. Memoria zari naiz, eta denako gaitu ditut. Batzuk ja parte hartu dute gure jaialdian behin baino gehiagotan, Irati eta Amaia biek irabazle izan dira beste urtetan, baino beti dago ezakit, ipuña kontatzeko goze hori edo ezakit, nola esan, baino batzutan behar dezu kontatu, ez da como síndrome abstinentzia, iristen danean lehiak eta kontatu behar duzu ipuñak.
ezin duzu aukera hau alde utzi eta puntatu dira ere. Eta, bueno, ez dakit ipuñaren festa. 5 ipuñoz ezberdinak, 5 estiloz ezberdinak, epaientzako seguro super zaila jarriko dizkigute, eta 3 sailkatuko dira finalerako. Jartzen badegu aurkezle bat Iñaki Carretero bezala, eta dena borobiltzeko, duo Didi Maragoidarrak, txelo eta bibolina zuzenean, musika freskoa eskaintzeko, opari bat. Aizu mai, dio Iñaki Carreterok martxoa dela narrazioaren edo ipuinen hilabetea eta arrazoia du, eta horren isla, ahoz ez dela asteburuetan soilik gertatzen. Ostiralean abiatuko da, bihar bertan, larun batean delikatuz gunean ordizian izango zarete, belauntzan igandean Maider Altzelai eta Igor Salaren eskutik, umeentzako emanaldi horrekin kulturetxean, baina hortik aurrera gauzak ez dira geratuko. Astelena, asteartea, asteartean bina gainera, Legin eta Tolosan izango zarete, asteazkenean Oñatin, Hernanin ostegunean, zuentzat astearen barrukalde hori ere bada ogiaren mami, ez da? Ez da gelditzen apirilak bat arte. Ia egunero saio bat, egun batzutan bi, inkluso 3, urrengo astean aste artean, Aitor Ventureira egin liburuen aurkezpena, Rutas mitológicas del País Vasco bigarren atala, amarotzen eskainiko du, erakutsiko digu, liburu berri hori, Durango azokan presentatu zen, eta ausora ekarri nahi izan du, eta gurekin egongo da, umentzako saioak, helduentzako saioak, hasi besterik ez garain, orduan, nahi baduzu, astero, tartetxoa hartuko nuke, berririk emateko, igual gonbidatu berezin batek hartzeko, zer iruditzen? Badakizu mai, hemen guk beti daukagula horrelako proposamenei erantzuteko modu berdina. Venga, vale. Noski, etorri lasai. Mai Gorostiaga, alaxe egingo dugu eta esandakoa joan den urtean ere izan genuen hemen greziar narrazio eta musika ezagutzeko aukera, aurten exotismo narratibora jo nahi baduzu bigarren kafeko mikrofonoak, badakizu beti prest daudela horrelako giroetarako, eta baita zuk kontatzeko nola doazen gauzak eta hilabetearen zama nola ari zareten kudeatzen. Perfecto, Gaspar Rosetiri esango diot motorrak hartzeko, gonbidatuekin batera, estudiora gerturatzeko, telefonoz, gonbidatu berezi hauek, batez ere kanpotarrak etortzen direnak, beste kulturak ezagutzeko eta beraiekin batera bidaiatzeko. Eskerrik asko mai, koko naiz. Mai Gorostiaga Pozo izan ondo, egur asteburuan kakapila eta joango gara ahoza horren berri izaten tarteka urrengo aste guzti hauetan. Mila eskarrekin paso, muxu bat. Besarka da handi bat, muxu bat. Aio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Gara urtekaria 2022. Sorioneku, geroari mintzo zaion iraganeko ikurra. Urteko gertaerarik garrantzitsuenak, urte asaldatu bateko grafikoak, datuak, kronikak eta irudiak, euskaraz eta gazteleraz, 216 orrialde oparo irudiztatuta. Asteburu honetan, kioskoetan, Gara urtekaria 2022. Arratsaldeko 5 eta 12 minutu izango dira segituan, eta segituan guk agendari egingo diogu tartea hemen, bigarren kafean arte eszenikoak gaur protagonista. Gobara, airera, trapuzekinak. Sexualitate askearen defentsan militantziari emandako bizitza izan duen hernaniarra ezagutuko dugu. Interview aldizkariaren azalean, lesbiana porque sí, zela esanez agertu zen lehen emakumea, Enpar Pineda. Ikuspegi transfeminista azkenean beharrezkoa da, dena oso lotua dago ere bai, heteropatriarkatuaren inguruko irakurketa eta gizonen eta emakumeen eraikuntza bi sexu askapenaren borrokatik, baina baita borroka feministatik ere landu beharreko zerbait da. Baina, zentzu hortan uste dute mugatzera baino gehiago zabaltzera jo behar dugula, ni bintzate hor nago, uste dute beste borroka batzuk eta beste aliantza batzuk egitea ezinbestekoa dela, eta gaur egun gainera guretzat Europako herrialdeetan jaiotako pertsona zuri bezala hor badauzkagula erronka handi batzuk.
ikusgaitasunarena. Porque azkenean, ikusgaitasuna lortu dugu armarioak zabalagoak ditugu, ez? Lehen armarioa zen burnizkoa. Ezin zenon hortik atera, eta ateratzen baldin bazina, lana bazenun galtzia edo etxia, alkilerrean baldin bazina, hori gauzaiek direktamente ziren. Eta orain zabalagoa da, baina azkenean ikusgaitasunarena jarraitzen du asignatura pendiente izaten. Hernaniko Kulturarteko Plaza Feministako podcasta. Entzun ezazu hernani.eus webgunean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. 5:14 minutu eta aipatu behar dugu gaur ere pozez hartu dugun berria izan ere, aho batez onartu du Espainiako parlamentuak 340 boto aldeko, senide eta lagunek bere buruaz beste egiteko arriskuan dauden pertsonei laguntzeko duten ordaindutako laguntza baimenaren proposamena. Ez da edonolako berria egia esan, eta egia esan ez da oso ohikoa gure sistema parlamentarian izan Hego edo Ipar Euskal Herrian, horrelako berriak entzutea, batez ere gaiak ala behar duelako, akaso suiziaren inguruan inoiz hitz egin dizuegulako, eta badelako gertu harrapatzen gaituen zerbait. Esango nuke gaur egun zoritxarretan harrapatzen gaituela gertu suizidioaren gaiak, baina batez ere hori, hau batez hartutako erabaki izan delako, eta horrelako erabaki politikoak, ez da, liskarrik gabe hartzeare, badelako posteko moduko zerbait, Iñigo Errejonek hause esan du gaur parlamentuan bertan. Hoy les venimos a traer una propuesta concreta, sencilla, barata e inmediata para un problema urgente y uno de sus efectos más brutales y más duros. Cada día se quitan la vida en España 11 personas porque no pueden más. 11 al día. Es evidente que esto es un fracaso como país, pero es que lo intentan muchas más personas y muchas más dan señales sin que nadie haga caso y atienda a esas señales. Es clave, señorías, el acompañamiento. Estar solo multiplica la depresión o la voluntad suicida. Poder tener a alguien al lado puede marcar la diferencia. Los familiares o seres queridos de personas en riesgo de suicidio también soportan una inmensa presión. A menudo... Hauexek Iñigo Errejonen hitzak, datuak ere ez dira lasai egoteko modukoak, egunero Espainiar estatuan 11 pertsonek egiten dute bizitza, kentzen diote bizitza bere buruari, 11 pertsona suizidatzen dira, baina askoz gehiago dira saiakera hori egiten dutenak, eta, arrazoi asko medio eta hori konpontzeko bide asko daudelarik ere, inguruan horrelako arriskuan dagoen norbait ondoan egon ahal izatea, bada erabaki politiko txalogarri bat, eta alaxe kontatu nahi genizuen, gaur egunean zehar jakin dugun berri honi tartetxo egin genion. Eza isiltasuna baino soinu jasan zauri Biziari
hemengo bertze inor. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bostak eta 20 minutu, mentxe gara bigarren kafean, azken txampara hurbiltzen, baina oraindik txampa luzea daukagu aurretik, arraun asko egiteko, eta, bueno, asteburuak edo bihartik iganderako tarte horrek arte zenikoen programazioari dagokionez, dauzkan hainbat itzordu aurkeztu behar dizkizuegu, eta lehenengoa kantuarekin oso egokia, ze hondamendi baterako kantua dirudioneko jen. Bai. Eta hondamenditik gertu izango da gainera. Hori da, hondamendia Amorebieta Etxanoko zornotzaretoan egongo da ostiralean arratsaldeko 8etan ikusgai, eta horrez gain, igandean ere, Urnietan Saroben izango dira arratsaldeko 7etan. Beste ez dakit hondamendia familian gertatzen ote den Sagastitarrak. Amorebietako Lombo aretoan egongo dira arratsaldeko 7:30 ostiralean, eta hemen familia bat izango dugu, Anaia Arrebak eta Aitza, eta abizenaren kontuekin, bilobaren abizenaren kontuekin, hortxe eztabaida sortuko da familian. Eta beste familia edo, amatasuna gehiago lantzen duen lana, Jerma. Eibarko Koliseo antzokian, 7etan La Dramatika Erranteren lan hau ikusteko aukera izango dugu, García Lorcaren historian oinarritua, baina gaur egunerakotua, oso garaikidea dena, eta amatasunaren inguruko hausnarketa bat ekartzen edo sortzen duena. Eta dantza ikuskizun bat ostiralerako Abundance. Sopelako Kurtzion izango dira 8etan, Osa Mujika konpainiako lan hau eskaintzen, Jaiotz Osa da koreografoa, eta printze eta printzesaren historia desagertarazi nahi dute lan honekin, eta uste dut lanean bertan oso, parte hartzaile bereziak egongo direla, uste dut Jaiotzen ama bera ere parte hartzaietako bat dela, dantzarietako bat, eta lana segurazki performance tankerakoa da, eta seguru, kuriosoa eta bitxia izango dela. Eta lehen entzun dugu gainera Gartxotek Jaiotzekin batera egiten ditu bideoklipak, eta mugimendu eta estilo hori, eta emanaldia bera ere, eta beraz, hemen bere lan bat ere ikusteko aukera. Eta larun baterako proposamen gehiago. Lehendabizikoa Alderrai. Mungiako Olalde aretoan arratsaleko 8etan. Kasu honetan ipuin kontalari baten historia kontatzen du, pertsonaia honek errealitatetik hartzen omen ditu historiak, eta gero kontatu egiten ditu, bera kalean bizi den pertsona da. Lehendakari gaia, Irungo Amaia antzokian egongo dira 7etan, joan den astean Donostian izan ziren 4 egunez, eta kasu honetan larun batean Irunen esan bezala. Uste dut zuaitz gainera futbolistok lanarekin ere naparroatik badabilela egun hauetan, gaztelerako bertsioarekin, baina hemen, beste bere fazeta bat ikusteko aukera. Balbea. Lemoako Kotxepin kulturretxean 7etan larun batean eskainiko du H teatroak bere zahartzaroaren inguruko lan edo bakarrizketa hau. Iñaki Ziarrusta da protagonista eta egilea, eta oso lan interesgarrian ikuste dut edozeinek ikustekoa, publikoarekin ere, harremana edo daukana, segunetan non egiten den ziurraskin, ikusi nuen gunean behintzat hala da, eta, oso proposamen interesgarria. Eta hirukortxe azukre asko eta brandi gehiegi. Aste honetan gainera, notizi berri bat eta ona izan dute, berri zen egongo dira larun batean, arratsaleko 7etan. Donostiako antzerkisaria jaso du lan honek, beraz martxoaren 27an, Victoria Eugenian berriz ere eskainiko dute, antzerkiaren eguna martxoaren 27an da, eta urtero egiten den bezala Victoria Eugenian ekitaldi bat egiten da, non Donostian urtean zehar euskaraz egin diren antzeslanen artean, ikuslego edo epaimai batek erabakitzen duen zein izan den
onena. Eta kasu honetan, Amankai Gaztañaga, Iraia Elias eta Erika Olaizolak sortutako lan honek irabazi du, beraz, berriz ere, hor ikusteko aukera ere egongo da, baina aurretik, larun batean berri zen. Eta larun batean, Zangotzako Baientoro Jauregiko Kulturretxean 8 trash ikuskizuna egongo da, zaborraren eta birziklapenaren inguruko lana hau da, eta pixka bat nahastu egiten du denetarik dantza, perkusioa, zirkoa, denetarik dauka. Eta dantza ikuskizun pare bat gehiago, Serenity Suite, Balmasedako La Enkartada Fabrika Museoan 7, eta kasunetan 2 dantzari egongo dira denboraren joana aztertzen lan honen bidez. Matxalen Bilbao eta Natalia Garzia. Eta flamenko pixka bat ikusi nahi duenarentzat, Bilboko Terminal 5 gaueko 9:30 Edurne Portillak flamenko ikuskizuna eskainiko du, beraz hortxe ere flamenko pixka bat. Ton prénom, les orages et quand on meurt pour de bon, tu me manques, pourtant tu es là. Tu me manques, pourtant tu es là. La vie d'une étincelle, un rayon, la surface de la terre, les saisons, tu me manques, pourtant tu es là. Eta aztu intzait, Tupper Sex, borratu intzait. Enekin igandegatik galdetu edo. Ez, larun batean da. Larun batean, Lezoko Gezalan, arratsaldeko 7:00. Amateur talde batek eskaintzen duen lana da, eta lan hau desiente mugitzen ari dira, eta gonbidapena bidali diet onatortzeko, eta seguraski ekainan izango ditugu. Eta Tupper Sex honetan, zer ikusiko dugu, lau emakume elkartuko dira, 50 urte ingurukoak Tupper Sex sesio bat egiteko, batzuk agian ez dute beste gogo, besteek bai, eta bertan ezagutuko dituzte ziurraski beraien burua zer ezagutzen ez dituzten gauza batzuk. Beraz hortxe proposamen hori ere. Baina orain bai, igandeagatik galdetu behar dizut, eta hemen ere baditugu, emanaldi gutxi batzuk aipatzeko. Bai, hori da, Obe Isilik Antzeslana, Erandioko merkatu zaharrean egongo da 7, Ramon Agirre eta Itziar Ituñorekin. Itziar orain Iratiren estreinaldiarekin atzera eta aurrera dabil, Madrilen dabil, baina pentsatzen dut emanaldirako etorriko dela, eta Amaia Lizarraldek egiten dizkio ordezkapenak. Eta dantza ikuskizuna, Sez, Getxoko Utopian, 7, eta kasunetan Ramon Megoia Zerkaren historia do kontatu nahi du. Gerra Zibilean jende askok erbestera alde egin behar izan zuen, eta kasunetan Ramon hartu dute protagonista, edo historiaren ardatz. Eta gizona da historiaren ardatza, baina emakume batek dantzatzen du, eta pixka bat gai honen inguruan dagoen isiltasuna, salaketan moduan, eta dantzaria bera ustez, Ramonen familiarra da, abizena behintzat, Monika González Megoia delako, eta pentsatzen dut, bere atxonan edo oinarritua izango dela lan hau. Ados, hauek proposamenak asteburu honi begira, ostira larun bat eta igandeari begira, baina guk gaur osteguna izaki, eta ostegunero bezala, kafe hutsa hartu behar dugu gure arte eszenikoen gaurko gonbidatuarekin. Ez da gauza gazatu den, baina gure kantu hemen geratu da airean nonbait, eta segituan berreskuratuko dugu. Aukera baldin ba daukagu behintzat. It's never quite as it seems. Never quite as it seems. I know I felt like this before, but now I'm feeling it even more, because it came from you. Marcos Goikolea Unzalu, gidoilari eta dramaturgoa. Iruñakoa izan arren, urteak daramatza Bartzelonan, eta gaur ere hantxe dugu uin eta pantalla bestaldean. Bertan egin zituen ikusentzunezko komunikazioan ikasketak, eta baita hainbat dramaturgia ikastaro ere.
Izan ere, 2019 urtetik Sala Beckett Obrador dramaturgia eskola handian dabil ikasi eta formatzen. Horrez gain, zinema eta telebistako gidoigintzan ere masterra du. Ibilbide profesionalari dagokionez, kamera laguntzaile gisa urtetan aritu da. Bartzelona Teatr eta Madril Teatren ikuskizun ezberdinen inguruko idazketa egin izan du, edota hainbat publizitatetan kontzeptualizazio eta sormen idazketak burutu ditu. Gainera, film laburrak idatzi ditu, Desde Dentro edo Norbaiten Trumoia, eta Euspot lehiaketan lehen saria ere jasoa da. Azkenaldian gainera, Desesperats per agradar, serializados kick katalanezko serien lehen laborategian hautatutako telesaia izan da, eta gaur egun finantziazio fasean dago lan hau. Beste garai bateko norbait izateko aukeran pentsatzean, Federico García Lorca datorkio burura. Akaso hortik bere idazketarako maitasun eta grina. Horrela, egin dituen dramaturgia ikastaroetako batean, Marc Angelet izan zuen irakasle, Bartzelonako dramaturgo, idazle eta zuzendaria. Berak eman omen zizkion antzerkigintza berriak egitasmoaren oinarriak. Eta horrela, 2021 aurkeztu eta bertan aritu da, ez naiz inoiz Dublinen egon antzezlana idazten. Ez zuen irabazi, baina Mireia Gabilondo tutorea lanarekin maitemindu eta tentazioakekin taularatzea erabaki zuen. Horrela egin dute. Eta egun, Euskal Herriko txoko ezberdinetan dabiltza bere lana eskaintzen. Goikolea familia ere obraren jarraitzaile sutsu bihurtu delarik. Lan honek ekarri du gurera gaurkoan Marcos Bartzelonatik egongo da gurekin, eta honi buruz eta beste hainbat konturi buruz ere arituko gara berarekin. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Marcos Goikolea Unzalu. Kaixo, arratsaldeon, eskerrik asko, ze aurkezpen polita. Arratsaldeon, Marcos. Arratsaldeon. Abestia proposa ere bai, Bai, hori gero galdetu behar nizun. Ni zerbait eskatu dut abestia bai. Gauz asko dakizki bianak eta ikusten da asmatu duela, dakien guztiarekin. Izun, Marcos. Bai, nik aldera bat egingo dizut eta gero akaso besteren bat orokorren oianak idatzen du, kafe hutsa izeneko tarte hau. Nik galdetzen dizuet arte estenikoen protagonista zareten hoi, ea kafezaleak zareten bai ala ez? Kafezalea, bueno, pare bat hartzen ditut egunean, ez dakit hori zalea den edo ez. Nahiko zalea bada, uste dut oiana zaleen taldean kokatzeko. Bai. Kafea inondik inora usaindu nahi ez duzuen taldean ez. Bai, gaina ikusi dute, taza zuela eta pentsatu dut, agian infusio izango da, ez, kafia. Infusio da, bai, eske bigarren hartu dut ja. Bueno, orduan... Bigarrena pentsatut gehiagizela zela ez dakit. Bueno, orduan da... everyone friendly. Hori da. Bai oianaren taldeak eta bai nere taldeak ondo hartuko zaitu hor. Oso ondo. Bueno, pixkat, Marcos, hasiko naiz galderekin, eta pixkat zure iraganera edo egingo dut salto. Esan dut ikusentzunezkoak ikasi zenituela, gero dramaturgia ikastaro asko egin dituzu, eta jakin nahi nuke oso argi izan zenuen beti ikusentzunezkoen mundu horretan lan egin nahi zenuela? Bai, fikzioaren munduan lan egin nahi nuela, bai. Nik hasiera baten txikitan, nik txikitatik beti egin ditut antzerki, Iruñako antzerki eskolara jotan nintzen, eta, bueno, konpainia bat egin genuen lagunekin ere bai, oso gaztetan, eta amateur munduan. Eta orduen, banekien fikzioaren munduan lan egin nahi nuela, gero ikusentzunezko komunikazio ikasi nuen, rodajetan hasi nintzen lanean, kamera laguntzaile bezala, eta horrego nintzen, ez dakit, 4 urte edo ez. Eta asko gustatzen zitzaidan ere rodajen mundua, baina ni kamera laguntzaile izanez, azkenean oso teknikoa egiten zitzaidan dena, eta gero pasatu nintzen idaztera. Berez, idatzi nahi nuela, agian hasieratik ez nekien, baina hor barruan ibili nahi nuela, bai. Adibidez, ez zinen txikitan idazten eta aritzen zen. Bai. Bai. Ibiltzen zinen, zerbait eta idazten.
Txikitan idazten nituen, ipuin motzak idatzen nituen lehenengo, gero, bai, eta gidoiren bat, eta bai, txikitan idazten nuen. Gauza gehienak galdu egin ditut, kristopena da. Oroitzen naiz, historietaz oroitzen naiz, baina ez ditut, ja. Berriz ere berridatzi beharko dituzu, akaso? Bai, ez birainateako litzateke ziuraski. Bai. Orain sartuko gara batez ere, ez naiz inoiz Dublinen egon, baina aurretik, aipatu dut nik Eurospot, Euspot, oi ama, gara gaizki esan dut izena. Marcos, saio hontan sekretu gutxi izaten ditugu. Askotan, ekibarko genituzkenak, baino gutxiago. Eta hoian inauteri dator. Hemen brometan dabil, Julen Dabiok ajearekin gaudela esanez, igandean Eurovision formato berezi batean aritu zen aurkezlenak egiten inauterien baitan. Eta nik esango nuke hortik etorri zaiola Eurospot esateko joera. Naiteke, zebein baino gehiagotan esan nuen Eurovision raungieto. Karo, hori izango da. Eurospot, ez dago gaizkira. Ez, begira. Eta gero, Julenek berriz pentsatu du, bai, nik turra hor Eurosporten ikusten dut. Inigo, bale. Jarraitu elkarrezketarekin interesgarriago da eta. Venga. Euspot, gainera, Euspotekoekin aritu ginen, Julen. Aritu ginen, bai. Julen jabete batzuk. Bueno, hau, aspaldiko kontua da bertan parte hartu zenuen, irabazi egin zuen zuk egin zenuen spot batek, eta hitzik gabeko 40 segunduko iragarki bat aurkeztu zenuen. Nola gogoratzen duzu edo, nondik etorri zitzaizun ideia? Uste dut, bideoa ere badugula, jarri nahi badu Inigok, animali ez mozorroturiko norbait agertzen da. Bau, ideia izan zen, Iruñako antzerki kuadrillan, ari ziren egiten antzeslan bat, maskarekin, animaliekin, ez? Eta orduan ikusi genuen lehiaketa hau, eta hasi nintzen pentsatzen, lehiaketa zen, sarean, edo sare sozialetan euskera erabiltzeko iragarki bat, ez? Eta orduan pentsatzen nuen, animali bakoitzak egiten duen zaratarekin jolastuz, bideoan agertzen da, baina agertzen dira animali desberdinak guztiak B egiten. Eta iragarkiak esaten dizuna da, bakoitzak batek txio, besteak kurrin, eta besteak ez dakiz egin beharko zuela, ez? Eta hortik ateratzen, bai. Osa, maskarak izan ziren lehenengoko... Lehenengo ideia edo bertatik atera zitzaizun. Begira. Eta gero aipatu du nik biografian, eta hau berezia iruditzen zait, zestakit horrek ere gero urduri jartzen zaituen orain bestelekuan ere bazaudelako. Antzeslan ezberdinen inguruko iritziak idazten dituzu edo, ez dakit nola hasi zinen horretan, eta horrek urduri jartzen otet zaituen orain beste norbaitek zure antzeslanari buruz ere, idatzik. Bai, horre manduzu, bai, oso. Egia esan, orain ia ez dut egiten, Hori hasi nintzen, joaten nintzen, antzerkira asko jotan naiz, eta hemen Bartzelonan, askotan Twitterren publikatzen nuen argazki bat, edo bideo bat txalotzen, edo esaten, joan hau ikustera, edo hau hemen dago, edo dena delakoa. Eta orduan idatzi zidaten teatrebarcelona.cometik, dela, aldizkari digital bat, ez, hemengo kartelerari buruz, eta esan zidaten, ea nahi nuen hasi idazten apur bat, ez dira kritikak, gomendio txikitxoak dira, oso laburrak, eta zergatik gustatzen zaizun, eta kitxo. Eta bai, baina egia esan, urduri jartzen hau orain, eta gutxiago egiten dut horregatik. Badazpada gero, buelta etorriko zaizun edo? Bai, guztiz. Oso ona naiz, oso ondo portatzen naiz. Beraz, empatia eta goxotasun hori bueltan etortzea ere esperoko duzu, Marcos. Bai. Eta egunen baten ez badator, ez da zer gertatzen nahizu. Eta hauetako batean irakurri dut, hau jarri zenuela, ez dakit, hola pentsatzen duzun oraindik. Mezua ez dela inoiz bukaerarako utzi behar, antzeslan batean. Hori jarri nuen nik? Ez dakit noizkoa den, orain ez duz gogoratzen, 2019koa da kaso, urte batzuk pasa dira dagoeneko, bai. Jesus, begiratu duzu, Zer kuxixatu dut. Esango zenuke, mezua antzeslan batean, obran zean joan behar dela, momenturen bat egokiagoa dela ikusten duzu, horren arira? Intuitzen joatean ikusten dut ondo dagoela beti, ez? Hausnarketan puntu hori izateko, baina amaierarako ere giroren bat gorde daiteke. Bai, eta orain sartuko gara pixkat sakonago,
ez naiz inoiz Dublinen egon lan honetan. Nik aipatu dut Mark Angeletekin dramaturgia ikastaro bat egiten ari zinela, eta berak aipatu omentzizula antzerkigintza berriak egitasmo honen oinarrak edo berak emantzizkizula. Nik hau nola dakida, Inigo Aranburu aktorea, Marken oso laguna delako, eta gaina oso berezia iruditzen zait, Inigok informazio hori Marki eman, eta Inigo da, zure familiako aita. Claro, bai. Ez hori konturatu ginenean, Inigok pasazion Markek pasatu zidan niri, eta horregatik esaten dugu, dena hasi zela Inigon, eta gero berak amaitu du antzesten, ez? Bai. Oso solitate handia. Bai, eta nola gogoratzen duzu edo ze esperientzia antzerkigintza berriakeko Iñaki Fiz ere zurekin egontzan, eta berak pixka bat aipatu zigun antzerkigintza berriak zertzen, baina nahi baduzu zuk ere agian entzule batek behin lehenengo aldiz entzuten badu orain, jakin dezan zer den, eta gero hor ze esperientzia izan duzunzuk. Bale, antzerkigintza berriak da, antzerkigintza laborategi bat, ez? Donosti Kulturak egiten duena, zoragarria da, nik mundu guztiari, idazten duen, antzerkia idazten duen mundu guztiari gomendetuko nion. Ta bertan, urtean uste dut 8 idei hartzen dituela, zuk bideo bat bidali behar duzu, 3 minutuko bideo bat azaltzen zer egin nahi duzun, zein den zure ideia, zeri buruz hitz egin nahi duzun, eta nola, apur bat. Eta haiek 8 ideia hautatzen dituzte, eta orduan badituzu 3 topaketa egiten ditugu, non Patxo Telleriak eta Mireia Gabilondok zuzenduta, beraien tutoritzapean apur bat, tekstua garatzen duzun, ez? Gero, testu hauetatik, 8 testu irteten dira urtero, testu hauetatik bat aukeratzen da ekoizteko, nire urtean ez zen nire aukeratua izan, baina gero deitu zidan Mireiak beranduago, esaten berak testu asko oso gogoko zuela, eta komedia bat egiteko gogo handia zuela, eta hori. Eta esperientzia, oso polita, antzerkigintza berriarena, ze azkenean oso aberaz, idazketa prozesua normalean oso bakartia izan daiteke, zure etxean bakarrik hor, eta jente bat izatea, Patxo eta Mireiaz gain, beste lankideak ere bai, azkenean guztiok irakurtzen dugu bestek idazten dutena, eta oso aberazgarria da, nik uste dut bai. Eta nola gogoratzen duzu Mireiak aipatu zizunean zure lana taulara eraman naizuela? Ez nuen sinisten. Oso pozik, deitu zidanean justo, oroitzen naiz, esan duela sinisten, hasiera batean izan zen, benetan, baina benetan. Eta berez, gainera, oroitzen naiz esan zidan, deituko dizut produktoreak eta hitz egiteko ez dakiz zer, eta nik 2. edo 3. deialdira arte, nire gurasoi eta nire bikoteari baino ez nion esan, ez nuen, esaten nuen, hau egia da. Eta konta iguzu, historia beraren abia puntua. Nondik hasi zenuen historia hau? Bale, nik historia hau hasi nuen txantxa batetik, ze duela urte mordo bat, nik orduko bikotearekin utzi nuenean, batean konturatu nintzen, mundu guzti, bikote horrekin egon nintzen ez dakit 5 urte edo, ez? Eta utzi genuenean, mundu guztia zebilan, eta ondo zaude, eta ondo zaude, eta zelan zaude, eta ondo zaude, eta batean konturatu nintzen gainera, nire lagun gehienak denak zirela bikoteak, eta faltzen joaten ginenean denak zirela bikoteak, eta orduan asmatu nuen bikote imaginario bat, ez? Eta horrela, afaltzera joaten ginenean, jartzen nuen aulki huts bat neure alboan, eta ondo zaude, oso ondo nago berarekin, tal, ez dakit, bakizu, eta horrela jolasten nuen. Eta lagunekin, antzerkiko lagunekin, konturatu ginen, oso txantxa eszenikoa zela. Azkenean da, aulki huts baten inguruan jolastea. Eta orduan pentsatu genuen, sketch bat egitea, baina gero hor geratu zen, eta beti, ideia buruan izan dut, eta ez zait joan, nik uste dut ideia ona zela. Eta horrela hasi zen, bai. Begira, ze ona. Bai, izango nuke. Bai? Tontakeri itzela, bai. That was the time I used to pray. I have always kept my faith in love. It's the greatest thing from the man above. The game I used to play. I have always put my cards upon the table. Aizun Marcos, badugu zuretzat galdera bat espazio, ez dakit paralelotik edo
datorrena, astez aste protagonista zaretenok, arte eszenikoen protagonista zareten zuek, galdera bat bialtzen diozue urrengo asteko gonbidatuari. Edo hobeto esan da, astean zehar Oianak eskatzen dizue galdera bat datorrenarentzat. Eta zuretzat ere galdera bat eskatu die, berdinki zirkuseko irati eta koldori hauxe galdetu dizue. Kaixo Marcos, hemen irati eta koldo zirku garaikide konpainiatik galdera hau daukagu zuretzat. Bueno, guk aurreko astean berdinki bezala egin genuen elkarrizketan aipatu genuen guretzat sorkuntza prozesuak oso terapeutikoak dirala eta bueno, nolabait esateko autobiografikoak edo behintzat mugitzen gaituzten gaiak jartzen ditugula holtza gainean. Zuretzat gidoia idazteko momentuan, ze izan da gehiago autobiografikoa edo fikzioan oinarritua, ala zu ere ez zara izan sekula Dublinen. Hortxe galdera, Marcos. Bai, a ber, gauza biak, nik uste dut azkenean idazten duzunean gauza biak daudela, ez? Osea, zure bizitza, zure realitatea eta fikziotik pasata. Antzeslan honetan, ni konturatzen naiz nire familia osa dagoela, hori egia da, azkenean pertsonaiak ez dute esan haiek direla, noski, baina beraien kutsu bat dute. Eta beraz esango nuke, erdi, bai, nire bizitza hor dago guztiz, baina fikzio asko ere badago, noski. Exagerazioa erabiltzen da komedian beti, ez da bizitza, ez da horrelakoa, zoritxarretz batzutan. Eta okerrezpanago, zu ere Dublinen etzara izan, naiz eta aireportuan izan zaren. Bai, hori da. Aeroportuan bai, naiz 2 ordu edo, baina Dublinen irian ez. Eta beste aktoreak ere ez dira izan, esan genuen hemen joan egin barko duzuela familian, ez? Bai, plan hona da, bai. Bai. Historia kokatu duzu Gabonetako afari hoietako batean. Apropos aukeratuko zenuen garaiura. Bai, azkenean Gabonak familiarekin elkartzeko ahalegin handiagoak egiten ditugun momentu bat da, ez? Eta nola familia honek gatazka asko izan dituen eta duela pilo bat ez direla elkar ikusten eta uste nuen Gabonak itzaki ona zela denak barriro elkartzeko. Eta nik, esan barretzu nik Donostian ikusteko aukera izan nuen, kuriosidade daukat, testua euskaraz idatzi ote zenuen edo gazteleraz? Hor, uste dut antzerki gintzan gazteleraz aritu zinela, edo... Lehenengo bertsioa, bai, euskaraz, erderaz idatzi nuen, bai. Eta gero Mireiak esan zidanean taularatu nahi zuela, esan zidan euskaraz landu nahi zuela, orduan itzuli nuen euskarara, eta gero jarraitu genuen bion artean lantzen ere, bai. Nik hor zoriondu nahiko zintuzketere, ze askotan, hemen askotan aipatu du nik, baina gaztelerazko testuak euskaratzen direnean galtzen dute nire ustez, edo nik behintzat hola sentitu izan dut, naturaltasun asko, freskotasuna, eta nik uste dut zure antzeslan honetan freskotasuna eta naturaltasun hori ezinbestekoak direla eta oso ondo daudela. Eta alde horretatik ere, bai, zorionak euskeraz ere oso ondo, nik gazteleraz izutik. Hau batez ere nik uste dut aktoren lana izan dela, ez? Egia da hasiera batean lehenengoko itzulpenarekin bai gertatzen zela apur bat, freskotasun apur bat galdu zuela, baina aktorek jartzen diotenean bere, ez dakit, beraien hitza asko freskotzen dute, bai. Imaginatzen dut pozik egongo zarela holtza gainean dagoen Amesti familia honekin, Amesti da, Bai, oso pozik ametxetan. Boskote, ez dakit. Bai, 5 dira, lau aktore, baina 5 pertsonai, bai. Gustora orduan. Bai, oso. Mireiak bazuen gogoa komedia egiteko, eta uste dut disfrutatzen ari dela, besteak ere bai, baino bera bereziki ere gozatzen ari dela, edo behintzat hori ikusten da, ez? Bai, guztiz. Uste dut zuzendu eta antzesten duen lehenengoko aldia dela, eta bai, nik uste dut oso ondo pasaduela, eta oso ondo atara zaiola, bai. Atzean entzuten dugu, eta biografian ere, The Cranberries taldea da, ez? Eta biografian justo Dreams jarri dugu, uste dudalako lagundu egintzizula, edo abesti hau izan zenuela zure bidaikide, edo hortxe idazketan atzetikan edo. Lagundu egintzizu? Bai, idazterakoan, eta, proiektuan pentsatzerakoan askotan jartzen nuen abesti hau, nola Dreams duen izena eta ametsei buruz eta ari den, eta azken finean antzeslan hau,
parte baten ametsei buruz ere ari den, eta pertsonai guztiak ametsetan daude, eta nola bakoitzak bere ametsari eusten dion bizitzari aurre egiteko, eta apur bat leku horretara eramaten ninduen, eta gero gainera idazketa prozesuan enteratu nintzen taldea Irlandakoa dela. Orduan esan nuen, bueno, ja, match... Dana borobila. Eta Dublin aukeratzea, beste hiri bat izan beharrean, zergatik badago? Ingelesez, ez nuen Londres izatea nahi, eta ingelesez hitz egiten duten leku bat topatzearren, bebai, nik karrera unibertsitatea amaitu nuenean joan nintzen Londresera bizitzera, eta joan nintzen Londresera bizitzera, mundu guztiak egiten zuen bezala, ze krisia zegoen, ez zegoen lanik hemen, eta norbaitera joaterren, ez? Eta gero askotan pentsatu nahi, zergatik mundu guztia dator Londresera, ze ingeles hitz egiten duten beste lekuak ere badaude, adibidez Dublin, ez? Zergatik ez dugu pentsatzen, zergatik gaude guztiok hemen. Bai, eta, bueno, zakit. Eta horrexegatik akaso. Bai, nik uste dut hortik, bai. Zuretzat, Marcos, umorea oso garrantzitsua da? Bai, dena. Bai, bizitzari aurre egiteko dena. Nik uste dut oso beharrezkoa dugula umorea, ez? Eta idazten duzunean saiatzen zara umorea nolabait zure lanetan eta sartzen? Bai, eta nahi gabe gainera, Saiatzen naiz umorerik gabeko zer idazten, eta ni batzutan kurtsoetan edo orain ere kurtso bat egiten ari naiz, eta idazten dudanean, partekatzen dugu idazten ditugun tekstuak eta batzutan saiatzen naiz gauza serioak idazten, eta jenteak farrek egiten dut, ez como, ezin naiz... Ezin naiz serio jarri guti. Eta orain, eskuartean orduan baduzu zerbait? Banabil gauzetan bai. Bai. Zena jakin ez da. Bueno, bai, hor sekretua bezala izan da, ez da? Badituzu idazten duzunean edo erreferentzia batzuk, edo gustatzen zait estilo hau, edo bestea, edo... Erreferentziak, bueno, segun ze historio nagoen pentsatzen edo idazten, bilatzen ditut horren inguruko erreferenteak noski bai. Eta gero tonu aldetik, komedia da gehien gustatzen zaidana bai. Komedia garratza edo absurdoa ere bai, edo beltza, edo ez dakit... Komedia, ez dut komedia tragikoa esan nahi, baina gauza tragikoei buruz hitz egiten duen komedia, holan ez, bai. Ikusteko ere, hori da gustatzen zaizuna, hori da antzezlan batean edo ikuskizun batean bilatuko zenukeena? Denetarik ikustea gustatzen zait, baina bai, asko disfrutatzen dut horrelako gauzekin, bai. Baina denetarik ikuste dut benetan, Gomendi hori, baduzu orain akaso, ez? Zu oso aditua zara, asko ikusten duzu, akaso, ez dakit, zerbaitola gomendadi ezagukezu ikusteko? Bai, justo, hemen Kataluniako konpainia baten antzeslana gomendatuko dizuet, ze ikusi dut doala Donostira datorren, ez dakit, Victoria Eugeniara doa, ez dakit, martxoaren hasieran edo amaieran edo orain, ez dakit. Las Aves deitzen da, erderaz, eta konpainia da La Calórica. Oso ondo begira, fitxatua. Oso onak dira, egiten dutena da itzela, oso nada. Joan Jago da beraien dramaturgoa, berak idazten ditu tekstuak beti, eta oso komedia inteligente egiten dute, ez dakit asko gustatzen zait. Hau Aristofanesen antzeslanean dago oinarritua, baina, guztiz librea da, oso ondo, eskerrik asko begira. Martxoaren 25ean izango dira Victoria Eugenia antzokien. Larun bata. Bai, arratsaleko 7:00. Oso ondo. Ikusi nuen Donostira zijoan zela, eta bai. Oso onak dira. Eskertzen da nik niri gertatzen zaita askotan, ohitura dudalagian euskarazko antzerkia ikusteko, eta beste obra asko galdu itxeitut edo ez naiz hainbeste edo añadi egoten bezala, bai? Eta ondola zure gomendioa jarraitzeko. Eta behin hori, elkarrezketa batean erantzun zenuen, galdetu zizutenean, pertsonaia bat izateko aukera izango bazenu, iraganeko norbait edo, Federico García Lorca esan zenuen, ez dakit oraindik hori pentsatzen duzun? Hori ez da aina. Bera izateko, esaten ziguten, miresten genuen iraganeko norbait. Miretxean nik irakurri nuen galdera beste modu baten uste dut. Bai, azkenean bere lana asko gustatzen zaidalako baita ere, eta bere bizitza personala eta berak suposatu zuena ere horregatik aukeratu nuen bai.
galdera motx pare bat egingo dizkiot. Lehenengua, txoritxo batek esan dit eta nik esan dut, baina agian gaizki esan dut, Goikolea familia oso, antzerki honen oso zalea dela, ez naiz Dublinen egon, baina agian Unzalu familiare bai, akaso guztiak. Txoritxo batek esan dit, familia asko disfrutatzen ari dela eta emanaldiak ikustera joaten direla. Horrela da. Bai, Goikolea eta Unzalu be bai, Horregatik esan dut, hasieran Goikolea bakarrik esan dut eta pentsatut, akaso Goikolea eta Unzalu denak izango dira. Bai, baditut, tio eta tiaren bat, hiru biderrez ikusi dutena antzeslana, bai, dira oso fanak. Haiek, nire familia guztian naiz eta Iruñakoa izan, haiek Durangokoak dira, edo Durangaldekoak. Orduan, bai, egon dira Galdakaon, egon dira Bilbon, egon dira Donostin, orain Elorri ora joango dira ere bai. Beraz, alde batetik bestera, antzeslanaren atzetik. Bai, gainera eske oso familia handia gara, Ze baditut, 24 lengusi, uste dut. Bai, handia. Nik ere, honiko 31. Era? Begira. Ige beste hauziek? Bi lengusu. Bataz bestekoa, manten horrekatzeko. Hala ere, kontatuta dauzkazu, Nik kontatzen hasi barko nuke. Bai, karo. Zergatik egia esan, baina... 3 eta 2 5 eta 6 eta 2 8 uste diala. Eta nean aia eta 2 10. Hori kontatu iten dira, ez? Ez. Lengusuak ez. Baina 10 lengusu gara. Bai, hori. Eta nik 8 lengusu ditut, ez? Hori da, bai. Nik asko ez, Julen? Naparren zerbait izango da, akaso, Ni erdi naparra naiz eta bi guraso naparra dazkat. Bueno, Marcos erdi durangarra da. Erdi durangarra, bai, hor mozten. Gurasoak biak dira Durangokoak. Bardun ez errez. Oiena, jarraitu zure teoria garatzen. Zure teoria garatzen jarrai ezakezu urrengo astera begira. Ez da oso teoria. Tic-tac, las 6:23, verso libre, verso suelto. Tic-tac. Hemen kantu honetan Untzak eta Julita Benegasek diote 5:21 direla, 5:23 direla, baina 5:47 dira, eta guk azken galdera batekin nahiko bazenu Oiana agurtu beharko dugu Markus Goikolea. Bai, nik azken gauzatxo bat esan nahiko nuke, nik esan nion uste Inigo Aranbururi ere hemen izan genuenean, hasieran aktore hauek eta sinopsia irakurrita, kuriositatea jakimin handian eukala, zer ikusiko tenuen oholtzan, eta egia dela, kriston sorpresa eraman nuela, eta lantaldea zoriondu nuen, eta zuere, zoriondu nahi zintudan gaur, eta oso lan gomendagarria dela ikusteko, divertigarria, eta behin, 2 edo 3 ez, Marcosen familiakoek bezala, ikusteko moduko lana dela. Eta zuretzat, zer izaten ari den hau guztia? Ze gauza bada testu bat idaztea, proiektu hortan, antzerki gintzan egon, baina gero holtzan ikustea, zer izaten ari da zuretzat, edo zer bizi izan duzu? Niri amets bat egia esateko, zuk idatzitako tekstu bat eta zure etxean imaginatutako pertsonai batzuk aktore hauengatik holtzan ikustea, oso, amets bat bezalakoa, guztiz. Eta sorpresaren bat edo zerbaitek, ezagit harritu edo berezia izan da, ez gauza badazuk irudikatzen zenuen hori, esaten duzuna, eta gero batean hor ikusten dena. Hori gauzatxo, pertsonaiak egia esan nik horrela irudikatu nituen, eta gainera Miraiari esan nion, kastina induzu, da, eske, haiek dira, ez dakit nola esan, ikusten dituzu, eta holatxe pentsatzen nuen izango zirela, ez? Gero sorpresa eramaten da, gehienetan, gaketan, ez? Zuk idazte duzu zerbait pentsatzen, hau jendeak parrepilo bat egingo du, eta ez da inbeste pasatzen da gainetik, eta zerbait idatzi duzula, ez duzula pentsatu ere gak bat denik, gelditu egin behar dira barrengatik, ez? Hor bai dauela nahiko sorpresa, berez, ni estreinaldian egun batean joan behar nintzen bakarrik, lehenengoko egunean, baina azkenean 3 egunetan joan nintzen, ikusi nuen, asko ikasten dela ere publikoaren erantzuna entzuten, ez? Hor momentuan. Guk ere laizzer ikusi barko dugu nien eiz inoiz Dublinen egon, baina orain agur esan behar dugu Markos Goikoleari. Mila esker, Markos, jarrai ezazuela kaka pilatzen, antzoki, eta izango dugu aukera lan gehiago etorriko direlako ziur zurekin aritzeko. Oiana Maritorena, zuere agur, Julen, zuere bihar arte, entzule bihar 4:05 hementxe, naiz irratian, bigarren kafean. Eskerrik asko, aio! Keep calm and bigarren kafea.